Ori and the Blind Forest 2015 urtean Xbox One-erako eta PC-erako argitaratutako plataforma eta esplorazio bideojokoa da. Urtebete igarota, Definitive Edition izeneko espantzioa jaso zuen. Bertsio horrek Nintendo Switch-erako porta eduki zuen 2019an. Bideojokoaren protagonista, nibel basoan bizi den Ori izeneko animalia txikia da. Basoko zuhaitz eta espiritu nagusia hiltzen ari da, protagonistaren familian eta ingurunean eragin zuzena izanik, eta animaliatxoa bere sorlekua berpizteko abentura murgilduko da. Aurkeztutako historia sinplea den arren, bideojokoak arte eta musika ederrei esker lan bikaina egiten du jokalaren interesa piztu eta Oriren abenturarako giro aproposa sortzeko. Moon Studios garatzaile austriarrak Microsoften laguntzarekin sortutako jokoa da. Metroidvania estiloa jarraitzen du bideojokoak. Esploratu beharreko mapa erraldoia osatzen du Oriren basoak. Mapa horretan, jokalariak bete behar duen helburua une oro azaltzen bada ere, abenturan zehar eskutatutako dozenaka sekretu aurkituko dituzu, bide nagusitik aldendu eta zoko guztiak esploratzeari ekiten badiozu. Metroidvania estiloko jokoak ez dira iraupen luzekoak izaten, eta Orik formula berbera jarraitzen du. 8 edo 9 ordutan abentura bukatuta izango duzu. Sekretu guztiak bilatzeko asmoa duzu, iraupena beste 2 edo 3 ordutan luzatuko zaizu. Ori hasi bezain laster, atal estetikoak liluratuta utziko zaitu. Arte aldetik lan zoragarria egin dute Moon Studiosekoek, kolore biziko mundu natural eta eder bat sortuta. Estetikoki aparte esateagaz batera, soinu banda bikaina du bideojokoak. Ikus-entzunezko lan paregabea da Ori and the Blind Forest. Gameplay aldetik, bideojokoaren ardaz nagusia plataformak dira. Ori protagonista, ziztu bizian mugitzen da baso eta beste gunetatik, eta abentura jarraitzeko saltokaritzea ezinbestekoa izango da, bai etxaia saihesteko edo oztopoi aurre egiteko. Abentura hasterakoan Orik ahalmen berezi gutxi izango ditu, baina aurrera egin ahala botere bereziak lortzen joango da. Etxaia erasotzeko ahalmenak dauden arren, borrokak ez dira Oriren indarguneak izango, abentura hasterakoan gutxienez. Izan ere, oso errepikakorrak egiten diren etxai gehienak botoi bat behin eta berriz zanpatuta akatu egingo dituzu. Hori dela eta, ahalmen gehienak mugikortasunari eragingo diotenak izango dira. Asko, Metroidvania zaleek ongi ezagutuko dituzte, jauzi bikoitza esaterako. Baina Moon Studiosen jokoa berezi egiten duena Bass izeneko ahalmena da. Bideojokoaren lehen erenean lortzen den gaitasun horrek, etxaiak eta objektuak erabilita katapultatuta egan irtetzeko ahalmena emango dio Oriri. Etxai edo jaurtigai baten ondoan aurkituz gero, basa behin eta berriz erabili ahalko da. Horri esker, gaitasun hori lortzerakoan plataforma sekzioak guztiz eraldatzen dira. Airean mantentzea arrazten du, eta hori ezinbesteko egiten da magma, ur pozoitsuak eta arantzaz betetako hormak saihesteko. Basa erabiltzerakoan denbora eten egiten da. Segundu gutxi batzuetan, jaurtita irten nahi duzun norabidea aukeratu beharko duzu. Plataformen erritmoa apurtu gabe, ahalmena benetan gozatzekoa da. Etxaiek saihesten dituzun bitartean, katapultatuta irtetzea ez da astuna egiten, eta mugitzeko etengabe erabiltzen ariko zaren tresna bihurtuko da basa. Plataformetan soilik erabili gabe, aipatutako ahalmen bereziak beste hainbat helburu betetzeko balioko dizu. Izan ere, etxaien erasoak berriz haiengana bueltatzeko erabil daitezke. Jaurtigaia hori katapultatuko den kontrako norabidean irtengo da, etxaiei minikaragarria eginez modu horretara. Puzzlea gainditzeko ere erabiliko da, jokoaren une batzuetan esplorazioa eten eta pentsatzeko momentua ere iritsiko baita. Puzzle gehienak nibel basoan sakabantuta dauden 3 tenpluetan aurkitzen dira. Oriren helburu nagusia horiek berriz abian jartzea izango da, tenpluetan biziko dituzu abenturako unerik zaienak. Atal batzuetan, bizitzak galdu eta galdu ibiltzea ohikoa izango da. Horren adibide aparta dira, esaterako, final bossak ordezkatzen dituzten ihesaldien akziozko eszenak. Bideojokaren une gogoangarrenak dira, eta tenplutan ikasitako guztia hutsik egin gabe erabili beharko du jokalariak. Bizia galtzea oso erraza izango dela aipatuta, jokoak partida gordetzeko duen sistema nabarmendu behar da. Partida gordetzeko leku finkoak existitzen dira Orin, baina oso urriak dira. Halere, protagonistak badu partida leku seguru batean eteteko aukera, ahalmen berezi batzuntzako erabilia eteken energiak, partida gordetzeko ere balio du. Horri esker, ia dozen lekutan gorde dezakezu partida.
Sistema horrek hainbat arazo sortzen ditu. Jokoa hasterakoan asko izango dira energia hori erreserbatzearren partida gordeko ditugun uneak. Aurrerago kontrakoa gertatzeko arriskua dago, energia soberan izan, baina gordetzea hastea. Hori dela eta akatsiki batengatik bizia galdu eta jokatutako azken minutuak errepikatzea baino zaizu geratuko, jokoaren erritmoaren kalterako. Bere arazoak dituen arren, eta Metroidvania azpigeneroak anbizio handiagoko hainbat obra zoragarri eskaintzen dituen arren, Ori and the Blind Forest estilo horretako zaleek zein beste edozein jokalarik gozatu egingo duten lana da. Moon Studiosek sortutako obraren sinpletasunak bere alde jokatzen du, abentura laburra, baina edertasunez jositakoa sortuta.